Cesar Calvo eta Laura ikusi nituen ondorenean, Laura aberi ziruz ger, eta ikitozeko gizon jakintzua rumazini lang, lenguagean itzegitean. Ni nengoneera zeinalatuz, eta zirinpeare, zirinpeare esanez, naka zirinpeare. Asaninkaiek gizalegez entzuten ziotela konturatu nintzen, anaftar dat, konortea galdu nuen. Cesar Calvok, handik egun askotara esan zidanez, indioek beraiekin eraman gintuzten, oianean barrena, beren etxeak eta txakrak zeuskaten lekuraino, eta umez inguratuta zartu omen ginen herrira, umeak atzetik barrezka genituela, umeei lauraren hilioria guztatu omen zitzaien gehiena, eta nire luzerarekin ere, arritzen omen ziren, naiz eta ni, une hartat betrol moduko batean etzandegon behin herrian zartu ezkero, berarekin hitz egindako gerlaretako bat erriko txabola haundienera joan omen zen, jirinpiare aztian bizizelako, eta gizonura, ura, pulka paiunpare, gorputzean iru kolore zeramatzena janinka bakarra, besteen gorri eta beltza, eta gainera txuria urpegean. Badagizonura, gizon iziltasun baten erdian atera omen zen, umeak ere izildu egin omen ziren ura atera zenean, eta arreta hundiz bekiratu omen zigun aurrena daurari gero gubioi. Ez igula txarrik, egingo konturatu nintzen segituan, zure txorkatilari reparetzen zion begiak zimurtuz, haren itxura kezkatu izan balu bezala. Eta segitu zuen, asaninkek bitxabola egiten dituzte bakointzaren zat, bata bere familiaren zan tantutzin deitzen diotena, bestea kapa deitzen diotena, inbitatu entzat. Kulka zu bere kapara eramateko agindu zuen. Laura eta niri berriz, txabolon bat eman zigun herriaren bestaldean.